bigarren kasu honetan, osagai pasiboak, erresistentzia eta arilien bobina izango lirateke. Impedantzia balioak kalkulatu behar dugu, nola egiten dugu. Balde batetik, izango dugu modulua eta argumentua. Modulua kalkulatzeko, R berri, gehi, XL, erreaktantzia induktiboa berri. Nola kalkulatzen da erreaktantzia induktiboa? Formula da, bi, bider pi, bider f, bider autoinduktantzia. Eta honen, unitatea da, O. Angelua, argumentua, kalkulatzen da, arko, tangente, XL, zatir. Kaso honetan triangelua, goiko partera begira dago. Erreaktantzia induktiboa gorutzi izango litzateke, impedantzia, eta hau da, fi angelua. Triangelu berdina muntatuko dugu, tentsioen kasuan, VR, VL, tentsio totala, eta hemen daukagu, fi angelua. Eta triangelu berdina, potentzien kasuan. Potentzia aktiboa, potentzia reaktiboa, eta itxurazko potentzia. Eta angelua, fi. Guazen bat, lehenik eta behin korrontea kalkulatzeko, korrontea kalkulatuko genuke, tentsioa, zati, impedantzia baliokidea, hau, datu izango lirateke, eta hau, horreko atala atera dugu, angeluak izango lirateke fi eta fi, keketa inezkero, korrontea 0 gradu. Guazen tentsioekin, alde batean diaukagu modulua, izango lirateke i bidarrere, bobinan, i bide erreaktantzia induktiboa, eta vektoreak izango lirateke, hemen eman diguna, angelua 0 gradu, unitatea voltio, bobinan izango dugun tentsioa izango da hemen eman diguna, eta angelua 180 gradu, eta unitatea voltio. Potentzia daukienez alde batik daukagu modulua, i bide VR, beste aldetik potentzia erreaktiboa, I bide VL, eta itxurazko potentzia, I bide V total. Bektorei dagokienez, hemen ateratzen zaiguna, eta angelua 0 gradu, unitatea batio, U izango litzateke hemen ateratzen zaiguna, angelua 180 gradu, eta unitatea voltioan beira reaktibo, eta azkenik itxurazko potentzia, hemen ateratzen zaiguna, eta angelua fi. Unitatea voltioan beira.